sailei, denok ezautzen den Luken Arkanazo. Botella iriki eta zerbitu. Konturatu naiz, aurten irikitzeko berri diela irikitzeko. Zakakortzua. Iriki du. Bien. Bien. Eres un niño. Osondo. Txalo bero bat. Luken Arkanazo. Eta perfecto. Perfecto. Behar zerbitu eta behar gehan, ezin hobeto, zirkulua itxi du. Oain, Magi Aburuza. Magi Aburuza. Aburuza. Hai, barkatu. Magi Aburuza. Txalo bero bat. Lan berdinak, botella iriki eta zerbitu. Gero, ea tira opzionala bat. Luken ea tira baki du, Magi nahi du behin dezak. Bien. Ez. Nahi duzune Magi. Osondo, ikera garri ondo. Pizka proto du, bien Magi. Txalo beroa. Hirugarren parte hartzaileak, orten lau diala, hirugarren parte hartzailea Julen Lertxundi. Hamere, denok ezautzea, usurrunak peto-petoa. Iriki botella eta zerbitu. Elegante Julen, eta perfecto. Behar zerbitu eta behar gehan. Azken parte hartzailea, Irati Gabellanez, txalo bero bat. Txalo kontutan neko gotz zabetzate, neko hotz. Txalo bero bat iratitzen da ere. Eargia txuia da, esango nukeni, lau parte hartzaileak, Mauten, lau parte hartzaileak, lau sari ditu, laugarren goentzako ere, saritxoak baumen dago. Beraz, 2024ko botatzaile txapelketako laugarren zerkatua, laugarren geratu zaiguna, gogoratu, hainbestetatikan, laugarren eta txalo bero bat, Julen Lertxundi.
2008ko botatzaile txapelketako hirugarren zerkatua Irati Gabellanes, Xalo Beroa. Hirugarren gogoratu, berez gogoratu hasiko zen, hanbeste parte hartzailetatik. Eta bueno, bigarren aurrena irabazlia 2008ko botatzaile onena Magi Aburruza. Txalo bero bat mesedez eskatzen zuet, beraz, bigarren Luken Arkarazo gertu zaio. Gogoratu goizet, laugarren Julen Lertxundi, hirugarren Irati Gabellanes, bigarren Luken, eta 2008ko txapelduna Magi Aburruza. Txalo beroa. Txalotu, lan bikainetu labak elegante atxuia labak. Magi aurteko irabazlia.